Elkarrizketan, Anabel Arraiza eta Agus Barandiaran. Agus, egon zara urte osoa kanpoan. Euskal Herrian baino gehiago, kanpoan ibili zara, atzerrian. Zuen azkeneko lana dela eta. Hori da, egia esan pasan urtea, 2024 urtea, lanpetua izan zen, eta hainbat kontzertu eskaini genituen. Gehien bat, gure 20. urte hurrena salako, eta 20 urte kumplituta, jendea deika ibiliz da, eta hainbat kontzertu eskaini ditugu. Eta egon gara, Ego Korean, egon gara Argentinan, egon gara Txekia Republikan, Portugalen, Marokon, hainbat herrialdetan, eta baita ere Euskal Herrian, noski. Bai, eta aldi berean bandarekin atera duzu ere, bai. Bai, abenduan kaleratu urte potentea, 2025 dator. Bai, guretzako bai. 24 izan da. Guretzako 24 zoragarri izan da, eta 25, nik uste 25 ere potentea izango dela, eta ondo etorriko dela. Eta bai, gure azken proiektua band deitzen da, eta azkenean da gure musika herrikoia, gure musika tradizionala, bateratzea bandaren musikarekin, ez? Azkenean banda, denok ezagutzen ditugu herriko bandak eta bar, eta gure musika jotzea beraiek gurekin batera. Hori da, proiektuaren mamia, hortan datza, eta hori grabatu dugu, disko batean, elkarrekin, etxe honetan, eta posik emaitzarekin. Baina gainera ez duzue bakarrik egin, karo, bandarekin egin duzue, baina laguntza izan duzue, ze bandarentzako moldaketak egin beharko zen dituzte. Hainbat urtetan ibili gara hor banda desberdinekin kolaboratzen, eta nahi genuen hori nolabait grabatu eta ofizialki disko bat kaleatu. Eta orduan Bilboko banda gonbidatu genuen, Xabier Zabalak egin ditu konponketa guztiak, ondo ezagutzen duzu da. Bai, baita ere, beste lagun bat. Eta elkarren grabatu. Eta hori izan da, lan honen mamia. Baina zu ere ibiliz da, ez? Azkenean, venga, zuk ere hitz egin pixka eta ber. Zure ibiliz zara, 2024 urtea zelako izan da zuretzat? 2024 ere potentea. Ez musikalki, baina lanari dagokionez oso potentea izan da. Pixka bat berriro ere helduaroan sartuta gauden honetan, 50 marrak egin behar dituta horten, hori da, ez du emate, mira, bizi erdia egin behar dut aurreko mendean, eta beste bizi erdia honetan, 2 mendetan. Antzean nago ni ere, antzean nago ni ere. Karo, biak 75 gainera. Hori da. Claro, eta herri txikitakoak biak ere bai. Eta musika munduan sartuak, hasiak behintzat. Nik ezagutu zintudan Goenkalen. Nietzako Anabelen lehen labiziko lana, nietzako, han ezagutu nun, behintzat, Goenkalen. Eta gero, derrepentean, trikitaken ikusi zintudan. Atzera egin barko genuke zen, berez musikatik natorrere bai. Bai? Bai. Nola zizinen ba? Nere hasieraiek izan ziren, lehenengo musika eskolan, altsasun hasi nintzen, nere irakaslea gero elbarri gelditu zen, istripu batekin, eta orduan gero joan nintzen lakuntzan sortu genuen eskola, gero barean Ñaingo konservatorioan, baina, kalean hasi nintzenean... Eta bere ze instrumentu jotzen dut? Akordeoia. Akordeoia? Bai. Nik akordeoia jotzen dut, eta 14 urtekin ni joaten nintzen, herri, nire beste lagun batekin, akordeoia jotzen. Nire lehenengo xoxak hortik etorri ziren. Eta erromeriak eta egiten zen ituen? Ez egiten genuena zen, jaietan kale jirak, etxez etxe ibiltzen ginen, kintotan beraiekin batera... Plaza Andrea. Eta gero, nik deitzen nion BBC. Bodas bautizos komuniones. Horri, irukote bat, orduan teklatuarekin aritzen nintzen. Teklatua eta abesten. Eta, Nafarroko herri pila bat ezagutu nituen, baina joaten ginen 3 egunak pasatzera. Festetako 3 egunak. Eta egiten genuen matinal, tarde, noche. 3ak, gehi, akordeoia hartu, eta kale jirak. Osea, musikatik nator, eta gero... Eta telebistara zen? Gero egin nuen salto. Eta hori nola izan zen? Lehenago pelikula bat egin nuen, Miren Txupurroirekin, eta pelikula hura egin da gero, hango lankide izan nuen batekin, aurkeztu nintzen Goenkaleko kastinera. Besterik gabe. Eta hartu ninduten. Bai. 18 urte nituen, Badakizu sekretu bat? Zer? Hori jende gutxi daki, Horre, ETV-ko artxiboetan egongo da. 2001 edo 2 urtean nik ere egin nuen Goenkalerako kastina. Bai? Kastina egin nun. Baina 2000, ari zara 2000. Ni 94ean hasi nintzen. Baki. Baina 2000 urte hortan edo 2001 edo inguruan izango zen, ETV-ek egin zuen alako kastin deialdi bat, behar zituztela aurkezleak eta alako kontuak, eta Goenkalerako aktoreak eta joan nintzen. Eta goatzen naiz, lehendabiziko kastina izan zela Iurretan, eta bigarrena izan zen Miramonen. Eta lehendabizikoa igaro nun, eta bigarrena Miramonen Goenkalen dekoratu batean, han izan zen bigarren kastina. Eta gero egin zenuen zerbait ere?
Ez, gero, bueno, ez ninduten hartu, Vale. txarra omen nintzen, eta kanpan gehatu nintzen, baina behitu, baina goen kale horrego nintzen begiratzen, eta, bueno. Bueno, kointziditu izan dugu holtzetan, ez? Hori bai. Kointziditu izan dugu Ez telebistan zinen ere. Ez, nien izan, baina eusketzu zara datuen. Ez, azkenean, bueno, ni hasi nintzen, bueno, hainbat eta hainbat proiektutan, eta nik ere egiten dituen bodak, komunioak eta guzti hori, kale jirak eta bar trikitixarekin, talako batean sortu genuen urgabe, eta urgabe sortu zen, gitxu gara bera, 86. urtean. 10 urte egin dituen urgabekin, eta nigo batzen naiz, lehen da biziko diskoa eta elkarrekin kaleratu genuenean, zu hoia hortxe zondeten ere. Elkarrekin atera genituen, trikitakeko bi guk ere urgaberekin 4 disko atera genituen, eta laurak elkarrekin, eta zuok trekitakarekin. Eta nigo batzen naiz, baten, egin genuela topo, ez dakit 2001, 2002 edo, izen zen Lekeitxoko ibilaldian. Lekeitxoko ibilaldiko plazan, trikitak eta urgabe zegoen, ez dakit ze ordenatan, hori ja ez nahizko batzen. Baina bai, jode, nitzako zinean referente bat, beti goen kalen ikusita, eta derrepentean, nirekin edo. Etzan garai erreza izan, ez? Justo kointziditu zuen, ni oso gaztean nintzen, izanen itxun hogeita gutxi, eta nenbilen arrakasta handia zeukan serie batean lanean, eta trikitaken ordu txikitar arte plazatan. Eta ordu txiki horietan, jendea... Denetarik esaten zu. Ez esan, baina goizeko 5etan, trago bat soberan daukan horrek, ausardi gehiago daukazuregan hurbiltzeko. Eta ez ziren garai errezak izan. Pasatu zitzaigun hori ere, zegu kurgaben, eramaten genuen Aina Arrizabalaga, berazan abeslaria eta pandero jolea eta hori, eta berdina, ordu txikietan eta, jendea ja edanda eta hori, eta joaten zitzaion, eta ez dakiz zer, talako komentario pixka satarrak egin eta alan. Nik ez daukat gijarik, oso ongi tratatu naute beti, baina beti egon da, pasatzen den hori eta zehose gehiago nahi duena eta eskuragarri zaitula uste duena eta ez. Eta beste gari batzuk ere bazian, Eta esan hori gaur egun igual gutxeago gertatuko da, ez? Bueno, orain ez dauzkatu gehi urte, orain gehiago dauzkatu. Orokorrean esate. Ez da berdina. Orokorrean esate, orokorrean plazatan eta igual gutxeago gertatzen da, hori negera. Ez dakit. Plaza ere aldatu ezote den, Agus. Egon zan, erromerietan eta egon zan olorako bajoi bat, zegu ibili ginen garai hartan oso garai ona zan. Emanaldi asko egiten ziren. Eta gu ibili ginen, beste 11 talde trikitixarekin baita ere, eta gero erromeri edo berbena talde ezagunak, ez? Jose Loanaiak egan Akelarre eta alako Trindotx eta alako taldeak. Eta oso garai ona izan zen alde hortatik. Baina gero bajoiare etorri zen, niko batzen eiz duela 10 bat urte edo erromeriak edo berbenak edo bere egin zutela. Eta zorionez, gaur egun antza denez, ari da berriro ere? Bai, eta talde morda daude berriak. Bai, trikitixa hartze dutenak, instrumento protagonista bezala dan alakoa, eta bai, badaude, zorionez. Pozten naiz, ez, erreko festetan plaza hutsik ikustea, baino gauza tristeagorik. Eta tokatu zaigu, Niri behintzat, bai, deitzen zitzaion ensaio pagau horri. Niri baten tokatu zitzaian, hemen Aretxabaletako baten bat badao, eta gertatu zitzaian Aretxabaletako plazan batzen naiz, jotzen genuen astelen batean edo jaietan, eta astelen batean osan bakixo, alako egun santua dela eta alako egun eta egun arraroan, eta plazan geunde bakarrik, geunden estenatokian gu jotzen, eta aurrekaldean bakixo hori soinu kontrol mai hori edo nola jartzen dan, eta ez zegoen inor. Eta horren batzen naiz, antolatzailea, jo bar genula, eta, ze hor dudan da maiketan, eta bai ez dago inor, da, azu jo. Eta, gu jotzen, eta ez egon inor, benetan, inor. Afaltzen edo honen ziren, nun baiten. Inor ez egon. Eta alako batean, ikusten dugu gure aurrekaldean soinutenikaria, gure soinutenikaria, hor isla hortan edo irla hortan jarrita. Bera bakarrik dantzak. Eta, hola, mugimenduak arraruak egiten, eta zer gertate zaio nita, mugimenduak. Eta jendea, balkoietatik, salako plaza itxi bat da, eta balkoietatik arrauntza botatzen. Teknikoari? Karo, iziltzeko. Eta guk aurrean ikusten duen teknikoa eta hola eta hori Aretxabaletan gertatu zen. Bakizu, plazatan beti izaten dira alakoan. Baina oso berezia da hori. Festak baldin badira nola esan bari zute bai xiltzeko. Bai, guri gertatu zitzaigun hori, eta alako kontuak. Eta gero litronak eta botilak eta alako bota. Bai, erromeri garaia gogorra da baita, bai. Guri ostu ziguten baju bat, gogoratzen dut Onjarbin. Bai, atxedenean geunden, eta geunden parean zegoen txosna batean, trago bat hartzen. Itzuli ginen, bigarren zatia egitera, bajua falta. Bajua falta. Lortu genuen bajua bilatzea, aurkitzea, barkatu, baina gainera ja zeuden prestatzen lijatzeko eta beste margo bat emateko eta
Bai. Ez nabaritzeko zu gozala. Eta saltzeko dena. Hori da gertatu zaigun horrela gauzarik, baina jendea denetarako dago. Baina, bueno, gaur egun ez dira olakoa gertatzen. Hemendik kanpo, ja korrontzirekin, gero korrontzirekin hasi ginen, eta guzti hori, eta korrontzirekin zorionez, 20 urte hauetan, mila bat kontzertu egin ditugu, ez da gutxi. Badira, Mila kontzertu. Badira. Eta gehien bat, kanpoko kontzertu horiek, ez da egun bat, dia igual 3 egun. Hegazkina, ez dakiz zer, han egon, gero bueltatu, 3 egun kontzertu bakarra egiteko batzutan. Eta orduan, badira. Da gran hermano handi bat, azkenean, zezu eta aldiekidekin, eta hotelak, eta hegazkinak, eta furgonetak. Denak joten zarete, zezuek dantzariekin aritzen zarete, bai? Normalean kanpoan aritzen gara bi dantzariekin. Taldean gara 5 pertsona, eta gero bi dantzari izaten dira kanpoan, eta gero Euskal Herrian beti dantza talde osoa etortzen da gurekin batea. Eta gero hortik denetari pasatzea, gero hortik, ez dakit, anekdota asko, ez? Baina, 20 urte zoragarri izan dira, egia esan, 13 disko, ez da gutxi, 13 disko, eta beti esaten dut, 30 herrialde baino gehiagotan egon gara gure kontzertua edo gure musika eskaintzen. Hori edo zeinek ez du esaten. Bai, egon gara, ez dakit, Kanada, Estatu Batuak, Brasil, Argentina, Cabo Verde, Islas Azores, hori alde hortatik, gero India, Asia, Europa guztian egon gara, Marokon, Isla Reunión... Motxilan, edo maletan, edo... Nahi duzunean etorri. Joanen naiz. Abeslaria ni bakarri nago, osea, beharko genuke bat. Nahi zuna ginen dut zerbait ere. Edo akordi jolea, ez? Baitare. Bai, egia esan oso posik, eta lehen esandako disko honekin, 13. naia, ban izeneko diskoa, eta posik. Agus, ez dakit nola egiten duzuen, baina nik musikan egon naizen bitartean, nik beti izan dut taldea eramaten zuen norbait. Zure kasuan, zuk eramaten duzu dena, ez? Hori nola egiten ala? Ze hainbeste lan izanik, gainera hartzen duzu beste lankarga bat. Eta klaseak emate ditut, ez da izan, mila gauzatan sartuta. Gauza da, nik 2004 urtean, horre egon nintzen, Bagabigaren sorreran, Bagabiga diskoetxaren sorreran. Eta orduan 10 urte inguruan, bertan egon nintzen, gero, ja bertan bera utzi nun, saldu nun, baina horre ohituta nengoen, hainbat eta hainbat musika taldeen agendak eramaten. Eramaten genuen, ez dakit, Gatibu, Tordeseo, Esnebeltza, eta alako taldeen agendak. Orduan, nolabait, lan honetaz badakit pixkat, eta gero tokatu izan zait, korrontzirekin hori eramatea. Halako batean, usten dute Bagabiga, korrontzi egia esan, asko, emanaldi asko emate ditu Euskal Herritik kanpo, eta horre, ordu asko kentzen dizkit, eta dena ezin jaten ditut, horregatik, ja korrontzirekin zentratu nintzen, eta korrontzi aurrera eramaten. Eta agenda aldetik ere nik eramaten dut. Eta orduan, normalean niri deitzen didate. Bai, eta gero da produkzioa egitea. Claro, produkzio guztia egin behar duzu. Hotelak eta bidaiak, eta zaila da, azkenean, basoaz Argentinara, eta nahi duzu hegazkina bajatzen danean, jaisten denean, kotxe bat etortzea zure bila, zure taldekideak eramateko, eta azkenean, ere dantzariak etortzen direna, igual adingabekoa dira, eta orduan, bere gurasoen aurrean ere zuzara erantzulea. Orduan, responsabilidade bada, eta batzutan zure menpe ez dago dena, eta presio hori beti izaten da. Baina, gustora egiten dudan lana da. Eta horrela pentsatzen duzu, horrela jarraitu nahi duzu. Bai, jarraituko dugu, eta urrengo proiektua ja pentsatzen, zein izango da baduzu, besteren bat. Bat baino gehiago, bai. Eta zerbait aurreratu dezakezu, edo ez, niri bakarrik, hemen bia gaude. Berezia izango da, bai, ez da izango korrontziren ohiko musika, berezia izango da, eta proiektu hainbat eragile egongo dira bertan, ez bakarrik korrontzi nahi esan, beste taldekide batzuk edo proiektu kide batzuk egongo dira, eta horrekin egingo dugu zerbait. Baina orduan helburu zehatz batekin... Bai, helburua egongo da, helburu publiko batentzat izango da, eta hortik aurrera ez dut esango ezer. Bale, ezin diot gehiago tira honi, ez? Gai honi ezin dut. Horrendik lehenengo mimreak hor daude, eta horrendik egin behar da, egin behar dira pausuak, eta ez dago dana nire menpe, orduan, jende asko dago sartuta hor, eta aurrera egiten duen, nik uste du baietz, eta egiten dugun. Bueno, ikusiko dugu hori. Bai. Espero, bintza. Bai.